Before I start my formal presentation, with the permission with the lead. Aurkezpen formalarekin hasi baino lehen guzuen guztion baimenarekin eta antolatzaren baimenarekin proposatu nahi dizuet 30 segundo zutik jartzea eta isilik azken bi urteetan galdu ditugun pertsonak omentzeko. Thank you. Very good morning. It is in Egunon guztioi, plazera orea da niretzat gaur hemen egotea. Bosgarren edo seigarren aldiz nago hemen Donostian eta beti etortzen naizen bakoitzean gauza berriak ikasten ditut. Eta horixe dago berrikuntzaren bihotzean, berrikuntza ezin da geldirik egon, beti egin behar du aurrera, teknikan izan naiz eta beti ikusten dut nola aldatzen diren, nola evoluzionatzen duten, bikaintasunarekin konprometuta daudelako. Donostia bikaintasunarekin oso lotutako hiria da eta oso pozik nago hemen egoteaz. Ziur naiz ni bezala zuetako askorentzat hau dela aurrez aurreko lehenengo kongresua pandemiaren ostean. Ikusten duzue, bi urteren buruan magikoa da lankideak, ideak, lagunak ikustea, besarkatzea eta gizatasun hori sentitzea. Uste dut zortedun garela ze jende askok dagoeneko ez dute aukera hori izango. Gertatu den hondamendia dela eta agian irekin ados egongo zarete esaten dudanean zerbait partekatzen dugula, berdin dio nondik gatozen, herrialde handi batetik, txikitik, zerrankinetan gauden, uste dut guztiok partekatzen dugula zaurgarritasun ahulezia eta ziurgabetasun sentsazio bat etorkizunari dagokionez. Leku guztietan ikusten dut hori, Ipar Amerikan, Hego Amerikan, Afrikan, Asian, leku guztietan ikusten dut sentimendu hori. Eta pentsatzen dugu, hau alda bizi behar dugun bizitza, hau normala alda, eta hori xe da nik planteatu nahi dudana, koronavirusa ez da lehenengo pandemia, ez da azkena izango, hainbat COVID mota etorriko dira, gure mundua biziki konplexua da. Eta orduan pentsatzen ari nintzen, eta nola prestatuko gara, nola egingo diogu aurre erronka horri FTP-en, badugu baita ere transizio klimatikoa, baino zer gehiago izan behar dugu aintzat, zer egin behar dugu lehen egin ez duguna, sufritze, horren beste sufritzeari usteko, erresilientzia hitz egingo dut, FTP erresilientea mundu egazkor batean, aldakor batean. Nik VUCA munduaz hitz egin nahi dut. VUCA siglak dira, V volatil, inglesezko sigla dira, noski, volatila, dala egazkorra, ezegonkorra, antzatzen dela aurre ikusteko zaila, ziurgabea. Orduan, zer egin arinagoak izateko mundu egazkor honetan, lehenengo ikusi behar dugu zer den resiliente izatea. Resilientzia ezaugarri mental bada, buruko ezaugarri bada, eta da egoera zailetatik azkar errekuperatzeko gaitasuna, adibidez, ba, kontrako gertakizunak, trauma, mehatxuak edo estresa. Helburua da ezaugarri horiek garatzea. Ez gara automatikoki bihurtzen resiliente. Metodo bat izan behar dugu. Eta gure EFTP erakundeek ez dugu aintzat hartu. Askotan hitz egiten dugu teknologiaz, klimaldaketaz, lanmerkatuaz, eta hori oso ondo dago beharrezkoa da. Baina non geratzen dara erresilientzia? Mundua bapatean geratu egintzen.
Eta zera aholku eman dugu, preskeunden, egoera hori jasateko, hori da nire galdera. Eta erantzun bat nahi dut galdera horrentzat. Zertarako behar dugu erresiliente izan gaur egun? Garai turbulento gona hasi hauetan, gazteen etorkizuna ziurgabea da, ezin da aurreikusi, aldaketak drastikoak dira, eta batzuetan oso oso txarrak, eta arinak izan behar dugu, eta erresilienteak, egoera horiei aurre egiteko, bizirauteko, eta erantzuteko. Beraz, lanbide heziketak erresilientziazko gaitasunak erakutsi behar dizkie ikasleei. Eta orduan, nik uste dut hiru ezaugarri dituela erresilientziak. Alde batetik, erresilientzia mentala. Buruko osasuna funtsezkoa da. Nik ez dakit FTP-ko zenbat erakundeek neurtzen duten buruko osasuna gero, ikasteko erresilientzia, ze bapatean guztia geratu egin zen. Bilerak, aurrez aurreko bilerak izateari utzi genion, baina biziraun behartzen eta ikasten jarraitu. Hori da ikasketaren ikasteko erresilientzia, eta hirugarrenik erresilientzia teknologikoa. Batzuetan beldurra ematen digu, adibidez, esaten dugunean denari dain azkar aldatzen, teknologia dela eta atzeratuta sentitzen gara, eta pensatzen dugu ezingo dugula aurrera egin, baina erresilientziak izango behar dugu teknologikoki, hitz egin dezagun erresilientzia mentalaz orain. Sei eremu, sei daude, sei esparru, azteko ikuspegi argi bat izan behar dugu. Gero, kompostura, jarrera, lasai bat jende askok ez daki bere emozioak erregulatzen, eta hori oso garrantzitsua da. Beste alde batetik, baliabideak izan behar dugu antolatzeko, aurre hartzeko, eta osasuna ere oso garrantzitsua da. Atzo horretaz hitz egin zidugun Denisek, osasuna eta ongizatea, osasun fisikoa eta buruko osasuna, horiek ere oso garrantzitsuak. Dira horretaz gain, pazientzia behar dugu, izan behar dugu, tematuak, gure burua rekuperatzeko gai izan behar gara, eta lankidetza ere ezinbestekoa da. Ezinbestekoa komunitateetan. Indian itzen, Kalkutan, eta COVID-ak eragin oso latzak izan zituen. Mundu guztia zegoen triste, deprimituta, baina zerk inspiratu gintuen? Ba, komunitateak inspiratu gintuen. Hor ari zen jendea sukaldatzen, guzti jaten ematen, ze hornikuntza katea eten egin zen. Dena eten zen, harrigarria izan zen, eta horregatik lankidetza sareak oso garrantzitsuak dira. Hitz egin dezagun orain ikaskuntzako erresilientziaz. Etorkizuneko ikasleek autonomoak izan beharko dute eta bizi osoan zehar ikasi. Badakit online ikaskuntza bazegoela, baino ikaskuntza horrek hori etzen maila berera iritsi, etzen aurrez aurreko ikaskuntzaren maila berera itxi, ez dut uste horregatik oso garrantzitsua zen ikasleek autokudeatzen jakitea, beren buruak kudeatzea, horretako hainbat gaitasun behar ditugu hasteko, gaitasun interpersonalak disiplinatuak izan behar dugu, autonomoak izan behar dugu, horretaz gain hori, taldean lan egiteko gai izan behar dugu, gero, gaitasun kognitiboak izan behar ditugu, arazoak konpontzen jakin, eta oso garrantzitsua da, ikasten ikasteko gaitasuna izan behar dugu. Edukiaz aparte, eduki hori nola barneratu ikasi behar dugu, nola heldu gai berriei, eta horiek dira ikasten ikasteko gaitasunak. Ni gaztean nintzela, inork ez zidan honi buruz hitz egin, inork ez zidan azaldu nola irakurri eskuliburu bat, edo nola egin programazio sekuentzia bat ez zidan inork horretaz hitz egin. Asko hitz egin zidaten hainbat gaitaz, hainbat ikasgaitaz, norbait iritsi, bere hitzaldia eman, eta akabo.
Horregatik, niretzako oso oso garrantzitsua da ikasten ikasteko gaitasun hori, erresilientzia teknologikoa. Gaur egun ikasleak ari gara prestatzen, asmatu ez diren teknologietarako. Zuetako asko trebatzaileak zarete, irakasleak. Nirekin ados egon zarete, leno testu liburu bat geneukan. Teknologia bat genuen, testu liburu bat, eta klase eskolak ematen hasten ginen. Baina gaur egun teknologiak ez dakigun horera mango gaituen. Eta gure ikasleak prestatu behar ditugu. Hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, ikasleak prestatuta egotea, oraindik asmatu ez diren teknologiak erabiltzen jakiteko, eta haien ondoan egon behar dugu aldaketak oso bizkorrak izango direlako. Horretaz gain, trantsizio hau ere aintzat hartu behar dugu, atzo hitz egin genuen honi buruz. Teknologia divergenteetatik konbergenteetara hitz egiten ari gara, gero eta disiplina gehiagok egiten dute, topo konbergitzen dute, eta hori ere funtsezkoa da. Batez ere mekatronikari buruz, bioteknologiari buruz hitz egiten ari gara. Informazioaren eta komunikazioaren teknologiez, ez uztartzen diren teknologiez. Transizio berdea hitz egiten ari gara, fosiletan oinarritutako erregaietatik, erregaiak atzean utzita, garapen jasangarria zara ari gara. Eta Joao kaipatu zigun egoera horretatik abiatuta, ba, lan berri hau ez hitz egin zigunean adibidez, teknologia berdeak, ospitaleak, ekonomia zirkularra, fabrikazio aditiboa, zerrenda amaigabea da, guztiak dira teknologia berriak eta nola prestatu ikasle resilienteak izateko eta ahalik eta azkarren egokitzeko. Ez, kombinazio guzti horretara. TS, Technical Skills edo gaitasun tekniko ez ari gara. GT izango litzateke euskaraz. Ezinbestekoak dira, gero lamunduan baliatzeko. Baina horiek bakarrik ikartzen baditugu, ez ditugu prestatuko ikasleak etorkizunerako, horretarako GS behar dugu, generik eskile edo gaitasun generikoak. Hau da, egokitzeko gaitasuna, malgutasuna, baina hori ere ez da nahikoa. Izan ere, hain azkar aldatzen diren garaoi hauetan oinarri sendo bat izan behar dugu. Ez bagara honak matematiketan, zientzian, teknologian, ingeniaritzan, matematikan oso zaila izango da aldatzea, egokitzea. Beraz, hoiek ere funtsezko gaitasun hoiek ere behar ditugu. Funtsezko gaitasunak, generikoak eta teknikoak hirurak behar ditugu eta horregatik ezin ditugu ahaztu oinarrizko edo funtsezko gaitasun horiek. Lehen eskuzko gaitasunez, ez? Edo manualez bakarritz egiten genuen. Baina gaur egun badakigu ezinbesteko ditugula beste gaitasun batzuk. Teknologia gero eta konplexuagoa da. Eta funtsezko gaitasun horiek ere behar ditugu beste ez gain. Beraz, erresilientzia zutabe bat behar dugu. Behar dugu berrikuntza aplikatua. Behar dugu tokiko garapenerako teknologia eta gero bottom up edo bikaintasuna lortzeko eramango gaituzten estrategiak. Koronavirusan zehar EFTP-ko erakunde askok erakutsi digutez beraien erresilientzia, ez dut denborarik eta ezin dut sakondu gai honetan baina badakit herrialde askotan voluntario asko izan direla eta lan bikain egin dutela EFTP-ko erakunde askotan. Adibide bat aipatu nahi dut, teknika gai izan da hori guztia bikain garatzeko, ezin hobe erantzun die eskaerei eta exigentziei eta hasieratik izan da beharrezkoa, baina Kanadan ere, Erresuma Batuan ere, badira
arrakastazko historia asko nik ikusi ditut nire begiekin. Eta konturatu naiz erakunde horiek denak izan direla erresilienteak. Hau da lehenengo maila bere alakotasunarena, baina beharrezkoak ziren rekapazitazio birgaikuntzako beste programa batzuk transiziarako prest egon behar dugunik Indian ari naiz lanean, oso urruneko leku batean, eta bertan egiten ari gara proiektu bat, eta teknikako bikide izan ditugu dagoenekoan, zubiak eraikitzeko, solidaritatezko zubiak, eskerrik asko benetan. Bergaitasunezko edo reskilling programa hauetan komunitatea ezinbestekoa da baita ere urrunera iristeko. Eta horrigatik ari gara berriz gaitzen gure migranteak. Eta hainbat tokiko gaitasun eskaintzen eta hori da funtsezkoa. Aintzat hartu behar ditugu maila horiek guztiak eta nola prestatu gaitezke buka edo bika mundu horretarako izan behar dugu, egokitzeko gaitasuna izan behar dugu, malguak izan behar dugu, ikasten ikasi behar dugu, ziurgabetasunak eta arriskuak kudeatzen jakin behar dugu, berrikuntza disruptiboa ere menderatu behar dugu, ekintzaileak izan behar gara, eta solidarioak izan behar gara, inklusiboak, transizio digitalara eta berdeari lehentasuna eman behar diogu, eta noski erresilientzia gaitasunak garatu behar ditugu, gure buruko osasuna zaindu eta gaitasun, eta baita ere gaitasun kognitiboak eskuratu. COVID-an zehar, pandemian zehar asko ikasi dugu, eta lezioetako bat, ikasietako lezioetako bat da, ez garela salbu egongo, ez garela salbura egongo, besteek ez dauden bitartean. Beraz, solidaridadea behar dugu mundu global honetan, eta horrela bakarrik bermatu ahalko dugu gure segurtasuna. Bizitza, bizi estilo bat baino askoz ere gehiago da. Ez da materialismoa, bizitza ez da materialismoa bakarrik, askoz ere gehiago da, askoz ere eskain diezaguke. Eta natura dugu, ez dezagun astu, natura da bizitzaren iturri, ez bakarrik baliabide iturri. Nola zaintzen dugun edo ze jarrera dugun naturarekiko, zer egiten dugu, ustiatu, esplotatu besterik ez dugu egiten, eta hori lotxagarria da. Mundua oso polita da, zoragarria da, baina ez dugu errespetatu. Ustiatu besterik ez dugu egin hartu, behar genituen baliabideak eta besterik ez. Ez dugu bizitza iturri bezala tratatu. Eta mundu ez da bakarrik gizakiontzat, espezie guztientzako da. Beraz, errespetatu behar dugu, biodibertsitatea errespetatu beharra dugu. Eta ez bada horrela, garesti ordainduko ditugu ondorioak. Pertsonak eta gaitasunak transizio digital eta berdearen erdigunean jarri behar ditugu eta transizio horretaz hitz egiten dugunean ezin ditugu ahaztu pertsonak, gizakiak, horiek izan behar dute erdi-erdian. Eta azkenik eta UNESCOren hainbat txostenek hitz egiten digute honi buruz, ikasi behar dugu izaten eta elkarrekin bizitzen. Erakunde eta eskola guztietan errespetua da funtsezkoena. Elkarrekin bizitzen izaten eta elkarrekin bizitzen ikasi behar dugu. Horre beharko luke izan ezinbesteko ezaugarri bat. Don't go back. Mesedez, ez itzuli betikora, lehengora. To think a new type of curriculum. Where pentsatu behar dugu ikasketa plan berri bat sortu behar dugula. Eta horrela gizadiak bat egiteko teknologiarekin, eta baita ere horrela gizadiaren ikuspegia orokorra izango da. Eta oinarri gisa izango ditu hiru osagai garrantzitsu. Erresilientzia, elkartasuna,
eta bikaintasun inklusiboa. Elkartasuna gazteen artean eta adinez nagusikoen artean. Hori ikusi dugu COVID garaian, oso garrantzitsua da hori herrialde garatuen artean eta garatu behar direnen artean. Eta azkenik, bikaintasun inklusiboa. Eskerrik asko entzuteagatik. Eta bukatu dut.